Ni Ainhoa Irrazalegi naiz, eta hemen munduzte enkargutxo bat, ze hizkuntza ikasi duten edo ikasten saiatu naizena adierazteko. Nire ama hizkuntza euskeria da, eta orduan, txikitatik euskeraz bizi izan naiz, eta, gerora gainera euskal filologia ikasi neban, orduan, pixkate harreman estuena edo, hizkuntza horrekin daukat, eta niretzako jolas bat da, komunikatzeko baino gehiago askotan da jolasteko hizkuntza edo aukera ematen doztana, eta hortik igual dator nire zaletasuna literaturarekiko edo bertsuekiko edo jolas da. Gero, bigarren ikasi neban hizkuntza edo ikasten hasi nintzena, gaztelera izan zen, hori nahi barik ez da, tokatzen da askotan kalian entzutia, eta harrigarria da, nik uste nire bizitza guztian ez dutela idatzi 5 orri baino gehiago gazteleraz, esan nahi dute segidan, baina era berean nola edozein liburu irakurtzeko gai garen, ez da, kuriosoa da hizkuntza hori zela jaso dugun. Nik unibertsitatean ikastaron, aseinaturan bat edo beste eukin eban gazteleraz, baina gainontzian isa bizitza guztia euskeraz. Gero tokau jaten Tafallako instituto baten lan eitia, eta hor 70 irakasle ziren, eta danak 3-4 bat kenduta erdeldunak, eta hor ikusi neban ere inseguridadiak oso diferentia da ulertzea edo elkarrizketa motzak eukitzea, eta elkarrizketa sakonauak eukitzea, ez da, hor pixkat ikusi neban ere inseguridadiak eta hankasartzeak eta barregarrak erixak gaztelerakin, baina eure jakingo balebegu bezain beste ondo euskeraz, ulertuko gineke alka. Gero, hirugarren hizkuntza izan zen inglesa, nik uste dut hori 9 urtekin edo gurasoek pixkat bultzatuta edo hasi nintzen eskolaz kanpoko klasiak edo jasotzen. Eta, hor hasieran jolasian eta urte mordeskat egin ditxun. Gero 14 urtekin joan nintzen Irlandara, uda baten, urrengo urtean bebai, eta 18 urtetara arte edo, pixkat akademia eta eskola, eta orduan nahiko ondo moldatzen nintzen. Gisa zen, azken aldixan, azken urteetan nahiko abandonatuta daukat, eta ulertu baina hitz egiten edo idazten hasi ezkero berriro behin inseguridadiak, ezta? Goratzen naiz, indala 3-4 urte joan nitzela hizkuntza eskolara esaminatzera, hizkuntza eskolako tituloik ez neukan, eta berriro nire kontura jarri nintzen liburuekin urte guztia pasau neban, da pixkator reskatu neban, ez da galtzen ikasitakoa, baina badukat gogoa berriz heltzeko, eta ia pasatzen duten udaratxon bat edo inglesa hitz egiten den lekun baten edo. Gero toko jaten latina, proba neban, nik zientziak ikasi nitxon, baina karreran latina toko jaten probatzea, eta ezin da esan hori hizkuntza hori, unibertsitatean inok ez dago ikasi, ez da. Baina behintzat ikusten duzu hizkuntza hori barrutik zer dan, eta kasuak dauzkala, ez dakit aditza, belarriz ez, gure irakasleak zekixen hizkuntza hori hitz egiten, ez da, bakarrik gramatika erakuste zuzkuen, oso metodo zaharrakin, eta, oso metodo zaharrakin, igual gelditxo, ez? Urrengo hizkuntza latina izan zen, unibertsitatean, baina oso modu pasiboan gramatika bakarrik ikasten da, ez da ikasten ze soinu daukan hizkuntza horrek, testuak momentu hartan nola testu errezak ulertzeko aina eta ez da, eta pixkat ikustia ze pixu zeukan kasuek eta ditzen denborek, eta euskararen antza ondisa dauka latinak, eta nire guztau jaten, nintzen oso ona gisa zen, baina guztau jaten ezagutzia, baina garbi dago hizkuntza horren balioa edo bizidien hizkuntzekin konparatuta gutxi daudela edo behintzatzu guztako zu motivazioak ezin zara inokin komunikau gaur egun latinez, ezta? Eta, hola pixkat azkenengo harremana eukidotena izan da alemanakin, hazen nintzen 15 bat urtekin edo eskolaz kanpoko klasiak jasotzen, eta gero 17 urtekin edo joan nintzen Alemaniara, eta geroztik 3-4 aldiz egon naiz. Gero gainera filologia alemana ineban, eta, izan zen kapritxo bat, ezta? Eta, oso hizkuntza, politxea da niretzako hizkuntza danak bezala, baina, hori beneko abandonatuta daukat, eta nahi baino gutxi hau irakurtzen dut, eta
alemana adibidez nahiko galtzen errexagoa iruditzen jata inglesa baino esate baterako, ezta? Ba, ez dakit, igual gramatika estuagoa daukalako edo, ulertzen ez, baina hitz egiterakoan akatz gehiago nik uste dut egiten ditutela, nahiz eta urte gehiago pasau ikasten inglesa baino, ezta? Eta, bueno, hizkuntzen mundua, oso mundu jolastixea da niretzako, eta, bueno, nahiko nuke jarraitzia hizkuntzak lantzen, eta batez be frantsesa, hemen gertuan zela daukon,